Gaueko 11:34 Elordi eta Gabirondo dira B-serieko San Mateo torneoko txapeldunak, egia esan gainetik pasa zaizkie Senar eta Eskirozi 22 eta 7 irabazi diete Logroñoko Arraga pilotalekuan, eta honen bestez B-serieko San Mateo torneoaren lehen edizioa irabazi dute. Hasieratik jaun eta jabe izan dira Elordi eta Gabirondo, partida parekatua espero zen hasiera batean. Senar eta Eskiroz joan den binakako B-serie txapelketan paper oso ona egin zuen bikotea izan zen. Elordi eta Gabirondo berriz batetik lehen mailan konsolidatua dagoen pilotari bat, eta bestetik B-serie mailan pixkanaka nabarmen goraka egiten ari den atzelari bat, eta benetan partida erakargarria zen ikusteko, eta egia esan batetik esango nuke gorriek sekulako partida egin dutela eta urdinek ez dutela euren mailaren urrik ere eman. Hasieratik oso nagusi izan dira gorriak, 12 eta 4 aurreratu dira. Batez ere Aitor Elordiren sakatzeko era nabarmenduko nuke. Normalean bai, luze sakatu ohi du, baina sakeak nahastu zalea da Elordi. Gaurkoan batez ere partida hasieran eta gerora ere asko arriskatu du batetik, baina bestetik inteligentzia handiarekin jokatu du. Badakielako hor frontisaren erdi inguruan ematen badio, gero Beñat Senarrek sotamanoz kolpea nola tiratzen duen, eta hor behar bada Gabirondok sufritu zezakeen. Gero gainera ikeragarri lagundu dio Arkaitzi, eta Arkaitzek ere partida ona egin du. Nik esan nuke beti gora joan dela, ez nabarmen, baina partida hasieran batez ere pilota gozatzea, pilotara ongi jarri da, baina pilota gozatzea, frontisa baliatzea asko kosta zaio, eta Senar eta Eskiroz berriz ez dira egon, ez dira ibili. Batez ere Josu Eskirozek atzean esango nuke, eta behar bada normala da, ez, udan partida asko jokatu ditu, eskuak ere bere horretan egongo ziren, eta ez da erraza uda bukaera hau pilotarientzat oso gogorra izan ohi da, partida asko gogorrak, eskuak ere ala moduz, fisikoki ere gorputza beti ez da berdin egoten oski, eta Josu Eskirozen kasuan gaur horrek erasan diola esango nuke. Gabirondo orokorrean gehiago izan da atzeko kuadroetan, gehiago tira dio kolpea eta urrunago jarri du pilota, eta aurrean Beñat Senarrek berriz Aitor Elordi handi batekin egin du topo, eta beraz saiatu den arren saiakerari ez dio muzin egin, baina ez du lortu aurrera egitea, eta bigarren zatian 18 eta 6 partidak modu berdinean jarraitu du. Elordi erakustaldia ematen, alde guztietatik sartu, beti abiadura emanez, esan ikuste, eta orain lauterdikoa datorrela gainera Aitor Elordirentzat oso positiboa eta oso kontutan hartzekoa izan dela gaurko norgehiagoka hau, denetik egin duelako, ez, tantoak bukatu ditu, baina ongi mugitu du pilota, airez eta defentsan ere oso fin aritu da, eta beretzat inolako zalantzari gabe aurrekari oso positiboa izango da. Aste honetan, gaur amaituko ditugu udako azken 2 bideoak, gaur grabatuko ditugu, gaur jokatu baitira uda sasoiari dagozkion azken 2 partidak, eta orain bete-betean lauterdiko txapelketa horretan murgilduko gara, eta murgilduko da noski pilotaren egutegia, eta horrela izango da azaro erdialde abendura arte edo, eta bertan noski Aitor Elordi izango da, Josu Eskiroz pentsatzen dut ere, eta noski Beñat Senar ere ikusiko dugu, ea gainera lehen mailan izango ote den. Hori ikusteko dago oraindik ere, gogoratu behar baita Unai Laso txapeldunak ez duela bertan jokatuko, baina horixe azkenerako 22 eta 7 amaitu da partida, garaipen garrantzitsua Elordi eta Gabirondorentzat, eta hemen Arkaiz Gabirondo ere aipatu behar dugu, nabarmen goraka egiten ari den pilotaria da, B-serieko txapelketan maila ona eman zuen, udan zehar partida asko jokatu ditu, konpromiso handikoak, eta gainera orain finalera iritsi San Mateoetan, eta San Mateoak ez baitira partida bat eta finala, ez, 2 partida jokatu egin behar dira, eta 3. noski finala, eta hori horrela lortu du
Arkaitzek eta noski honek ere indar handia emango dio etorkizunerako. Orain Arkaitzek beste gisa bateko partidak jokatuko ditu, baina izango ditu lauterdiko txapelketan lauterdiko partiden aurreko norgehiagoka jokatzeko aukera. Joan den txapelketan ere gogoratu behar da enpresak aukera politak eman zizkiola, urten ere emango dizkio noski, eta horiek baliatuz pixkanaka gora egiten jarraitzen duen Gabirondon. Gogoratuko dugu Elordik eta Gabirondoko 22, Senarrek eta Eskirozek 7 Logroñon.